Eskolan, bueno, beste regime, gure tokeixak hone, lehenengo maixua, zan oso ona. Zan oso ona, zan txekelor zauen kastigeuta, politikamente kastigeuta. Da oso majua zen. Baina bi harrena, ja, hamabi urtea zero pasatzen zinen, beste maixo bateana, da zan fatxa bat, zan aparra. Da, ez tozko nizten euskeraz berreitzen, da, beti amenazak, ez da gizer, voy a meter un castigo que tal, beti, hola, ez da. Da, klaro, eskola baten ginen, lehenengo biharra izatezan, ipini ikurri ginen Eurobetan, Espainiako banderien aurrien da, cara sola, kantauta barrura. Da, itzaleko presiño gauteza politikamente. Eta eskolan orduen erderik eziko zenun? Bai, erdea zika zenioan, bai. Eta... Da egurra, no zabarik, Butikuak, maixuak, horre bi harren horrek, napar horrek, ni ikusten hau, butikuak hildu atzen zintxuritxik, eta kokotetik, eta gora bota. Azan, regimen bat, sinistu bezalekin, harekutxez, txuen gauzak. Da gero jubileu zan, da eskondo eta zaban azpeko gara zan, Andriak. Eskalduna, hanen minotan, zegoan eskola baten, hanen minotan. Beste maixo batzuek etxixakoen homenajeak entzun. Inoez, beste mutiko paseo zutxuen, inoez han movido, homenaje bat etxeko.